Beno, ba, zer esan daiteke liburu honen inguruan? Nik uste dut kisat oso interesgarria dela palestinarra eta emakumea zer den ulertzeko. Askotan galtzen dugu emakumeen ikuspuntua palestinako gatazkari buruz ez egiten dugunean, eta hemen oso argi geratzen da zer den biak izatea. Palestinarra eta emakumea, emakumea eta palestinarra. Eta aldi berean, historioek oso ongi azaltzen dizkigute, ba, beraien beldurrak, ametsak, etxipenak, ardurak, eta gainera maisuki erakusten digu zer den okupazio bikoitza pairatzea. Hau da, alde batetik Israelgo okupazio militar bortitza jasatea, eta beste alde batetik ba, Palestineko gizarte patriarkalak ezartzen dien bazterkeria horretan bizitzea. Ez? Okupazio bikoitzaren ideia oso interesgarria da, eta beste alde batetik biziki polita da, kontatzen dizkigulako lurralde okupatuetan jaio eta bizi diren emakumeen historiak, ba, hau da, Zisjordanian, Gazan, Ekialdeko Jerusalemen edo 1948ko Palestinan bizi diren emakumeen egunerokoa, eta beste alde batetik diasporan jaio eta bizi direnena, hau da, herri mina sentitzen dutena, atzerrian palestinarrak balira bezala ezi direnak, baina gero palestinara itzultzen direnean atzerritarrak sentitzen direnena, eta ikuspuntu hori oso oso garrantzitsua da. Eta funtsean, ba horixe, askotan ahaztu egiten dugula emakumeen borroka, egia dela kasu askotan Palestinan biktimarik ahulenak direla, baina ezin dugu ahaztu Palestinako historian emakumeek askotan erresistentzia, palestinarrek sumut bezala deitzen duten erresistentzia hori gidatu dutela, haiek izan direla askotan protestak antolatu dituztenak, eta zerresan handia daukatela emakumeek gatazka honetan. Beraz, liburu honek behintzat aukera bat ematen digu pixka bat, ba haien egunerokoa, haien bizitza, haien beldurrak hurbilagotik ezagutzeko.